Coworking espazioen inguruan azken finean izango litzake Espazio bat, lanerako espazio bat, ikerketarako espazio bat, jendeak e, ba ordenadore bidez eta gaur egun ba badaudelako e, ba estudio arkitektonikoak diala edo informatika inguruko lanpostuak direla edo eta beste lanpostu libre batzun inguruan espazioa sortzeneko genuke. Artara, beraiek ere alokairu oso merkean bidez azpiegiturak eh konpartituko lituzkete eta gero koordinatzaile baten figura da da e, pertsona guztiauen eh lanpostua edo zereginak eh aztertzen dituena jarraipen bat egiten diena eta bereien arteko sinergiak sortzen dituna. Hau argi daukagu tolosaldea garatzenen bitartez egin barko nukela, eta azken fina izango litzake gaz euskaldun eta gazte tolosar preparatu asko ditugu, gazte tolosar preparatu hauei irten bide laboral bat emateko espazio sortu nahiko guneke, eta bereien artean elkar ezagutza horren ditartez ba, proiektu berriak sustatu nahiko nintuzke ez etxe bizitza gutxa dauka udalak, udalarena da, erekin publikoa da, eta zentzu hortan, ba, erabidea eta genioke, garapen ekonomikoa sustatzen, enplegua sustatzen, eta gaina, importantea dana ez, e, bueno, ba, balore importantea daukan, eta jakintza maia altu, altuko enplegua sortu nahiko genuke. Apatiarrekako bigarren fasea asmo litzake eta asmoa da aurtengo udazkenerako erako amaituta egotea betelanak eta horrekin batea ja da bai eta toloseko udalak e, plan berezia redaktatzen egea eta abendurako izaneko genuke urte berriarekin batera lurra industriaren zako ez. Horra ipatu behar da, e, lurrak eta apatiaka industria elgunea e, iru sozia edo iru administrazio ezberdinek osatzen degula eta izan bera ukudatzeko sozia dea, eguneko berrogoita eusko da, eguneko goita lauko bost, diputazio inflazioa, eta uneko lau eskualdeko hogei udalerri. Zentzu hortan, e, udalerriak eta tolosak harri dauka lur industriala eskuragarri jarra bertzi dira enpresei, aliketa egoera eta baliabide merkeen eta oberenak e, eskineriko genizkirekela, baina horretarako e, berrogeita uniko maika eta zer esan handina gehiengo daukelako usko jarra eta bere ekin adostu beharko genuke ze baldintzatan jartzen degun, ez? Guk harri daukagu baldintzak onak izan bar dutela eskualdeko enpresentzako, hau aipatzen dut, ze batzuen aldetik esanaba ba, lurra oso presio merkean jarriko erabakiko dutela, baino, jakin behar da, ba hemen, e, dena ez dagoela gure esku, udalak e, indar bat dauka, kasu honetan eguneko berrogeita maika esan bezala eusko jorralizaren esku gelditzen da, eta bere ekin adostu beharko dugu. Ez? Guk tolosa goita bat garren mendean jarri nahi dugu, eta horregatik an, optikoa edo fibra optiko sare publikoa sortu nahi dugu. Horretarako gaur egun badaukagu ja sare bat sortua, tolargik daukan sarea eta azpi estazioen, azpi estazio horiek zuntz optikoaz daude lotuak alkarri, beraz, hoien artean eta hoiekin, hoien inguruan dauden eraikin bulego zein etxe guztiak zuntz pu, e, e, optiko honen bidez konektatu duneko. honen bidez lortuko genuke azpiegitura publiko berri bat, honen e, bidez lortuko genuke jendea herritarrak interneteteko koneksioa oso azkarra eukitzea eta oso oso prezio merketan. Zegutzako oinarri badago eta oinarri izango litzake teknologia eta, eta informazioaren teknologi gizarte hau e, eskubide badala. Eskubide badala argia izatea bezala gaur egun konexioa izatea internetea eta konexioa ikalidea izatea. Rubi, Kataluniako udalerria ekin gaude harremanetan, argituz programa ere hortzik handator, eta urrengo faseari begiren eko gondukena da, argiteria publikoan, zein efizientzen energetikoan ematen diren aurrera pausoa, eta aurrezki guztioekin diru boltsa, diru funtsa sortu, eta funtsa horrekin inbertsio plan batekin, bai eguzki plaka jartzeko, zein bestelako pausoak emateko sorkuntzari begira. Naiko genuke, herriko australei eta merkataritza establezimendu bakoitzari bere auditoria energetikoa egiten lagundu, eta horren bidez inbertsio plan batekin. Horren bidez ere lortuko genuke, ba, fakturak ehuneko euneko gogeian aurrezten, badiru diruoi gehiago izatea, ba, egunerokoan bestelako gastu batzuei aurre egiteko, edo ta inbertsioak aratu alitzateko.